Astelenean abiatu zen emakumeen mundu martxa Iruñetik. Eta larunbata bitartean, Euskal Herriko hainbat herri eta hirietan barrena ibiliko da, lau gairen inguruko kezkak eta aldarrikapenak karrikatuz. Genero indarkeria, sexu eta ugalketa eskubideak, prekarietate ekonomikoa eta elikaduraren burujabetza. Atzo arratzaldean Bizkaira heldu zen. Bostetan, Portugaleteko talde feministek harrera beroa egin zioten martxari Bizkaiko zubiaren ondoan. Itsasadarraren beste aldean, areetako emakumeak zain zeuden martxari ongi etorria emateko. Baina ez zioten emakumeen mundu martxako furgonetari Bizkaiko zubitik pasatzen utzi. Oztopoak oztopo, areetako feministek azkenean lortu zuten martxari ongi etorria ematea erandion, bertako taldearekin batera. Ondoren, autokarabanan abiatu ziren Bilborantz. Deustua auzoan ongi bat emakumeek martxarekin bat egin zuten, bizikleta gainean. Arratsaldeko 7 inguru, Bilboko udaletxera heldu zen ekimena. Gaueko 9 artean, antzerkia, musika, aldarrikapenak eta jai giroa nagusi izan ziren Areatzan antolatutako ekitaldian. Elena García, Bizkaiko emakumeen asanbladako eta mundu martxako plataformako kidea, oso pozik dago ekimenak herri eta hirietan izandako harrerarekin. Hala ere onartzen du bidean hainbat oztopo izan dituztela. Guretzak emakume mundu martxa da, nazioarteko sare bat, emakumeona, erakunde feministena eta emakumeen taldekoak. Eta gure asmoa da, batez ere bestelako gizarte bat sortzea. Eta horretarako bildu ginen duela 10 urte sare batean eraikitzeko nahi dugun mundu hori, edo gutxienez parte hartzeko eraikitzen. Bueno, pixka bat azkarra eta estresatuta, baina nahiko ondo, parte hartzaileak nahiko handia izan da, jende animatuta dago, nahiko hotza pasatu dugu batez ere bi egun hauetan, eta nabaritzen da jendea kostatuko pentsatzen genuen, jendea kostatuko zitzaiola gehiago jaistea ekitaldietara, baina nahiko ondo eta nahiko animatuta gu pozik gaude, momentu honetan gainerak hemen Bilbon ailegatu denez, eta da un subidon. Bai, ez dakitu zer pentsatzen duten zer garen, baina egia esan da hemen ere nahiko arazoak izan ditugu karpa jartzeko eta diru laguntza gitxi eta oztopoak, baina badakite hemen gaudela eta aurrera jarraituko dugula, oztopo. Larunbatean helduko da martxa Iruñera. Ondoren Euskal Herria utzi eta Afrika aldera abiatuko da.